abestia bidatzi dau Iker Laurobak. Super polita da. Eta da berdintasunaren aldeko abesti bat. Oso beharrezkoa gaur egun. Eta ikusteko agoazteneko gazteape bai eta nagusiak honen alde gauzela eta azken baten danok gure apurra eman behar duguna egunero egunero eta aparte ba bideo politago grabauko dugu munduko emakume guztientzako eta emakume estirenentzako eta danontzako. Hore. Bi, iru, lau, grabatzen. Denok zur, denok zur. Zarena, zarela, berdin du. Gabizamen grabatzen, erlauro bai. Inoren menpe, inoren zainoren jabe. Inematen badu maitasunik ez du. Hori baino beto egiten badakigu. Hemen inor ez da inor baino gehiago. Egin bezan usalto, hemen dikaratago. Ez. Indarkeria sexistarik ez.